perretxiko bila joango bagina? Bai, bere jauna. Oizondo, perretxikoa zego xuak! Bai, baina ez daukagu ezer. Ni otarraren bila joango naiz. Iopa. Badakit nik makilak hartuko ditut etxetan. Bale, Ba, nik meriendatzeko zerbait hartuko dut. nik lagunduko izut, Martin be. Oso ondo. Ara, nik labana eramango dut ez edo zer. Tiritazio! Non geldituko gara? Permendi baserriaren aurrean. Bale, Iopa, leio! bale. Oso ondo. Garate. Bakarrik utzi nauteta. Beno balagutxoak zuek ere udazkeneko planen bat izango duzu ezta? Gu perretxikotara goaz, zuen perretxikoak ezagutzen aldituzue. Bidali marrazki edo argazki bat perretxikoena. Bale, eirrien laguna puto eusera. Eta gogoratu, zozketan parte hartuko duzuela. Aio, banoa, labanare bila!